Ez ez hausnatu ikarra egitera? Bai, mekarrantea. Bai, de jauna, zergatik ez, dena genditu dugu eta azken eguna da. Burutu zaudete. Lagundu jaisten. Etorri hona, txiki. Ea, nork irabazten duen. Azkenen putik izena. Koazen Koazen tabernara. Betangoa martxuratuta dago, eta musutik jolaz daitezke. Sendo. Hobeto hemen, matematika klasean baino ez da? Zer gaizki jolasten zaren petakora. Oso txarra da bai, nire amonak hobeto egiten du. Geroina txanda da, ikusiko ez zuen nola jolaztu behar den. Zuen txara botoetara etxen pontxoki hori, gero nire txanda da. Zer gertatzen zaizu? Zerbait eskatuko duzu edateko edo zer, sosalenak. Eta txikientzat? Ume alua. Ezin dugu zabaldurik edan, zer? Zuen txikiak zarete, zuentzat kas bat eskatuko dugu. Rai ban, derina dator. Holo.